Konfiantza ikasi nuen txakurra. Artzain batek bizitza osoan gogoratzen dituen istorioak badaude. Hau da horietako bat. Behi Pirinarrak azten zituen Nafarroako artzain batek sekula ahaztu ez zuen pasadizo bat bizi izan zuen. Behin batean, beste arraza bateko behi talde txiki bat gehitu zuen bere haziendara. Pasatiagoak ziren, eta gidatzeko asko zailagoak. Bere alboan euskal artzain, txakur bat zuen lanean ardi txakur bat. Gau batean, behi haieki esegin eta mendira igo ziren. Artzaina berehala abiatu zen haien atzetik. Alegin handia egin ondoren, behi batzuk harrapatu eta baserrira eramatea lortu zuen. Han itxita utzi zituen, eta berehala gainerakoen bila itzultzeko prestatu zen. Bidean gora zioala, burua altxatu zuen. Urrunean, gainerako behiak ikusi zituen. Lasai-lasai, txaisten ari ziren baserrirantz. Haien atzetik ardi txakurra zetorren, patxadaz gidatzen. Behiak berreskuratzeko kezkarekin, artzainak erabat astua zuen txakurra. Oraindik ez zuen konfiantza handirik harengan. Gau hartan konturatu zen, bera behi gutxi batzuekin lanean ari zen bitartean. Euskal artzain txakurrak bere kabuz egin zuela gainerako lana. Harrezkero, beste modu batean hasi zen harengan konfiantza izaten. Izan ere, batzuetan konfiantza ez da irakasten. Irabazi egiten da.